Vale. Bai. Txakiat, esan inoiz ez ditego pasau, baina pasau indek. Ja, bueno, ba... Igual, eske, hain rifardo potentia eskaini ziguk, apetau, ne ordena hori izan dik, onaino iritsi gaitukela esan dik. Demasiado duro eso. Demasiado duro, bai, izan dik. Demasiado pesado de metal. Sobredosis de metal. Eurai, momentu bat, vale, hasi dekor fondotik, vale, jendeak, hoja de reclamaciones, Joanes paga el wifi. Johan apaga el wifi. Johan paga el wifi. Apaga el wifi. Nere ordenagailoa izan dek, Nere ordenagailoa izan dek, así que Que ya está, iren gare berriz, Bai, airen gaude berriz. Ez kulpa bota behaiei, ze kulpan, bueno, nerea ez da. Nere ordenagailoa izan da. Ez da nik ez da guat ezin. Vale. Egin hor. Vale, Guain zubite jo gusten, lo único. Vale. Momentu bat. Webkama hendik piztu gabe zaugat. Webcam, mobileko webkama. Zuzenen ondo dago, za. Bai, zuzenekoan ikustek, baina. Oain, listo. Erretako streaminga esaten, no? Galderak text. Ya está. La buena chuleada. Chuletarda, bai, hombre, claro que chuleta zaugatela. Evidentemente, chuleta zaugat galdera nakin. Hainko bat. Bueno. Johan, eskeniko zer niguke berri ere... Ez. Bazpare ez. Another crash. Oin ja parea galdera etxo, eta ja gusto pertsonala eta pasauko batzuk, eta nik 11 arte tartetxoa da zauke hau, baina de tranqui zingo jau asuntua, bale? Orduan ja, esan nahi bat, zuen sufrimentu momentu ea bukau dala. On ja, esan nahi hau, ez da zue gitarrista bezala sufriuko, baizik eta sufriuko zue musikazale bezala, bale? Bale, orduan, lehenengo galderie, behatz ekstra bat euki beharko bazenuten nunda zeatik. Baina musikari bezala esatezu? Bai, gitarrista bezala. Hombre, egin esan da, eske galdera hori nik 3 behatz erabiltzen ditut. Nik behatz txikie gutxi erabiltzen dut. Askotan sartzeko, kintatan eta hola power korretan ondo gara sartzeko, baina hori esan da, nire behatzak ez askotako bali. Orduan, beste behatz bat gitarra izango zen nik, zazpi sokako gitarra batekin bezala jotzea, beste lan gehiago sobra, ez proba. Baina, ez dakit, beste behatz txiki bat, oendik luzegoa, gehiago zabaltzeko. Johan? Gitarrista, zatezu? Gustoko dudana, o? Ez, beste, behatz ekstra bat euki berko gauan, nunda zeatik. Ostras, Jode, ez dakit. Nun eta zeatik. Ez dakit. Bitarten tercera egiten, o jo que se. Ez, beste behatz bat, nun neukiko zen eskutan, hankatan? Eskutan. Normalean jendiak oinarte manditu erantzunetan, normalean ez dio beste txiki bat hemen? Nun neukiko duke? Beste txiki bat. Beste txiki bat, urrunago ailegatzeko. Hoxe. Baita batek esan zian, eskuinean beste bat, hartara arpegioa egin alditukelako bihatz bat soka bakoitzean. Claro, hori ez da txarra. Eta beste Es que arropa duzu fuera juego, Galdera hau, usteat lehenengo, etxakia zeinek esan zian lehenengo aldiz, Instagrametik bialdu ziabean. Usteat, Ixak, menteku itxuako Ixaki elkarrizketan nitxonian, usteat orduan bialdu zitela, galdetu jo gau. Ez horren plan de, bale. Ondo zeok. Ondo zeok. Eta haude beste galdera baitare, eharra ze galdera honek pixkat zea sortzeik, nola polemika pixkat. Orduan, galdera bere simplea baina matiz asko euki aldizkik, bale? Galdera zuen ustez, kontzertu batea zer nahi duzu eraman. Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli on batekin? Nik igual gitarra txar bat, ampli on batekin. Vale? Nik igual baita. Bai. Gitarra txar bat.
Ze gitarra txar batekin, bueno, igual alko zineken moldatu. Bai, ez dakit. Baina, claro, gitarra hon bat baldin badukezu, baina baldin badukezu hor potentzi pixkat, eta izo entzuko. Claro. Bai. Bai, La kalidadea ere, bai, ala da. A ver, bi erantzunen aldeko zeak atxu ditxeat askotan, ez? Adibidez, zeak esatezian, nola, tipo, ekaiz goikoetxea, lehen beltzakuen Blackstorm Studiosen da, ara esatezian, beak nahi egula... Garmendia, jo, bai, ja, hainbeste... Nei idolotako badeki. Hainbeste jendekin da, elkarrezketa hori, no? Normala ez genen, bastante. Pizza guntziak, bale. Ara esatezian, claro, beak nahi egula gitarra hon bat eman, geho ampli txiki hori naizta ampli eskasa izan mikrofonatu aldekela, eta gero maitik atea soinu guztia. Bai, ez que, matizak hartzen azte magaituk, zer de gitarra txar bat, zer de ampli txar bat, ez? Bueno, baina zuen erantzuna ondo zio, nik egizan erantzun, bala. Baina bestela hori, beak esan bezala mikrofonea eta hori albaldin bada, nik ere gitarra hon batera emango nuke, eta listo. Bai. Vale, goazen orduan gusto pertsonaleta, aunque aurregun pasau bat gogu hau etxeko, baina etxai aten dinola planteau. Aurregun zegoen itxean, bai, pamitiko zukal herrian arginan on zemin programia. Bai. Horregun itxean, itau bezala. Eta tipu, kaldetu zean, ikze musika jarriko joan oliasko petxuga hauei. Tal cual, Eta, erakidiat, hasiko naukela movida hori kopiatzen, así que... Oliasko petxuga bati ze musika jarreko dixoan. Favorez, berdiat, jakin. No esan, en Metallicako... Creeping Death, no, esaten pollo, ez dakit. Chicken Destroy. Chicken Destroy, oixe, Chicken Destroy. Bai, Chicken Destroy, oixe jarriko nuke. Vale, ona, gustau zitek. Hemen di horrek aldera hu etxena. Chicken es pollo, chicken... Chicken es pollo, ¿no? Chicken es pollo. Aimarre esateik algo chicken picking. Nada, tienes. Usteat, olako zerbait itea intentadunea, baina, bueno, nahiko kuturek edoko ban. Ikusiko ja bateatzea. Goazen ja gusto pertsonaleta, eta haudek pixkat burua eman berko zuen atal hori, bale? Nahi dia jakin zein dan zuen talde gogokoena, eta nahi dia jakin bat. Bakarra! Entzun, basekiat zaila ala bakarri izatea, baino, hemen bakarra esan, eta gero jun aldezu beste batzuk aipatzen ze kalderak gehiago zaudek, bale? Pixkat guztu egin lotuta ez kaldera hau bakarrik, geho kaldera gehiago zaudek. Zaiatu bat esaten. Baina bat, azken urtekoa, edo betidanik izan dana, o... Hori eukeraki. Hori eukeraki zeatik eta zein, baina hori ez tekne problemia. Bueno, a los caspas. Venga, nik esango dut Metallica izan zarako pixkat mundu honetan sartu ninduena ja erabat pixkat, ez? Ja definitu zona ja nire gustu musikala ja pixkat metala zana, ez? Izan zarako igual, ez dakit, mundu guztionen ez dakit, atea zabaldu zona edo naiz eta, bueno, Metallica eta zegoen daik bian arte hitz egiten, baina igual talde bat esateko esango nuke Metallica momentu horretan pila bat markatu ninduelako eta, bueno, gaur arte. Nik ere egia esan da, erakutsiko dut, Metallicako hori, tatuaje bat dauket, baina, bueno, niretzako ez da Metallicako tatuaje bat. Niretzako da, bueno, diseinua gustatu zitzaidan, eta, bueno, niretzako nire esanaia, eta horretik eramat, baina, bai, esateko dan bat, esango nuke Metallica. Vale, perfecto. Daik? Nire kasun Trivium, segurazki. Azken aldi honetan gehien entzun izan dudan taldea, eta baita konposaketan ere, bueno, ez dakit,
Sartzen dituean hor rifako kurritzen zaidana, hortik datoz zea asko, ideia asko. Claro, guztiz, izan da galdera oso irekia, eta nik, erantzun dut, pixkat, mundu honetan sartu ninduelako, baina gehien gaur egun eta, aspalditik gehien gustatzen zaidan taldea Trivium izan da, eta hori da, azkenen, gure arten ere, danok partekatzen duguna, adibidez, gure taldeen, betidanik, partekatu izan den taldea izan da Trivium, eta hortan fijatzen dira, eta guretzako referente batzu die, eta, hori, Trivium esango genuke, talde bezala erantzun dut, Vale. Gratis. Diska favoritoa. Handizuet, egon guala aukera beste talde batzu batik hitz egiteko. Nahi, koin esan de, nik Ride the Lightning Metallicana, vale, ondo. Nik oantxe garbi dauket, honaiz deskubritxun honetik, denbora guztien entzuten, buklen, The Vengeance Paradox, Age of the Enemy taldekoa. Zezat diskazo bat goitipera. Goitipera, ez dauke kantatxarrek. Johan? Dena zaila. Zagit. Azten dantzi. Olako bat, tribuneko bat. Bai, zagit. Eske asko dare. Bai, edo... Pilar, eske gu nereko melomano gaituk eta eske musika pila. Azten dantzi, adibidez, Triviume hartzekotan, hori, azten dantzi edo. Zer remarkatu zaitu azken aldi nola... Bai. Barkatu, kriston katarrozo dago. Lasai motel. Zariko la gehiago, eske depende. Lamb of Godeko diska baita nola da, hori, txorina, hori, berdea, diska. Az de Parasis Burnes, bai, ez, el de Horglass eta Omerta eta hori da. Bai, Omertako diska eta Omerta Ruin. Bai. Bai, hor zezeok, nola ditzen da, disko hori? Ez dakit ez nahiz akordatzen, baina... Ja, nik ere ez, baina bai. Lamb of Godeko diska berdea eta gorria. Bai, ulertzen gaitu gure arten. Bai, gorria ekena, urdina ekena. Zeragatik ez nahiz akordatzen, baina... Vale, eta hirugarren aldera trio kalaberako, eta gero txatakin jungo nauz, txatin nahi dut gauza txaia nik sepasatzen nahi da nor. Kantu favoritua. Zaila ditu bat, segiat. Vale, ni garbi. Bai, ni garbi zeugiat. Disturbeteko Hell. Abestia. Izan da, igual gehien baten, Linkin Park indien, ez que pilla. Asko zaude. Bai, asko. Baina Disturbeteko Hell, edo 10,000 Fists, ez que big, izan ditu, bai, favoritonak. Bai? Ostra, favoritona bat akit. Ez que hau galdera. All That Remains Discordin, adibidez. All That Remains taldea ez dakit ezagutzen ezun. Torratze zi, bai. Torratze zaizu, Txubix. baita pixkat, metalcore, thrash ez dakit, rollo hortakoa, eta, bai, Discordin, abestia, hori adibidez, ez dakit. Bai. Momentu bat, galdetzeik Mick Paerrek Eye of the Enemy ze album esan du? The Vengeance Paradox, txuri edana. Bazpare idatzingo jau, ez nik usteat ondo... The Vengeance Paradox. Nik usteat ondo ulertu dara, baina bazpare hor jarriko jau. Vale, bai, esateik, vale, perfecto. Vale, orduan, txatin, lehenengo jakina jatenaek, ze esateik, Aimarrek eneko kontaiazu MST hori zer dan fast food. Gustatuko zaio. Kaurria da, Oizare, fast fretet izitorrek? Bai, horti da, tor. Zintzen kaurria, kentu. A ber, uda hontan, ibili gaitu, hori, lokalen grabaketak egiten, ez? Grabaketan anak egiten. Da, alako baten, genuken fast freta gazta bintzan. Bai. Da,
Eta eramate genuen, saltxitxoia, hola, jateko. Fueta, jateko. Eta, haren grasakin esan genuen, hola inda, nahiko, igual, eta hortiz etorreko, osea. Ez que ya, pentsa ezin digizen, en plan, ezin digizen hori. Bueno, hori horretziko dugu. Ez dakik bolgida, no ez da negie. Horretziko. Vale. A ver, txaten komentatzeko. A ver, pixka, tola animatzen da. Zuek uste egin zutela o ez zutela egin? Por cierto, hemen idopen 97 izan dik, Johani gustatzen zeola Melendin lágrimas desordenadas. Uf. Hortxe egia, esto negia esan nahi, baina hori da egia. Baizea, lágrimas desordenadas. Zein izan da. Buah. Kego zein izan da, Madre mía. Jungo haitu gaurrea. Nahi diat egitea Dream Team bat. Nahi badezue bion artean inaldezue, eo bakoitzak bere Dream Teama. Dream Teama, en plan, nik ingonean grupo bat, kantatzen Freddie Mercury, gitarrista Time Darrell, baterian Unzu. Adidez. Pa hacer Unzu y los chavales. Unzu y los chavales, horiek. Haude, baitadek, azkenean dek beste irabat galdetzeko, batzuen bajista, baterista, abeslari, gitarrista gogokoenak, ez? Vale. Aukera bakarra postu bakoitzen? Bai, alba da bai, ez dela asko luzautu. Venga, Joy Jordison, bateria. Vale. Bajista, guantxe izena ez nahiz goratzen, Suffocationeko bajista. Igideaik ez dira. Ez da gino egiten dan. Gero gitarran o Matt Heafy o Alex Ilaio o lako bat. Pues bueno, depende, bi gitarra bat madre, venga, bi gitarra dare. Matt Heafy eta Alex Ilaio. Vale. Eta abeslari bezala joder, Johan Heck, igual Amon Amartekoa. Zegiat. Oso komplikatu ere gaudi. Johan? Bateria Lamb of Godeko da, ez dakit noa... Chris Adler, hori da, Chris Adler. Yo que sé, bajista aldetik ez da... Bueno, bajista no importa. Pues Trujillo, yo que sé, Trujillo. Vale. Máquina, oi. Gitarra rítmico James Hetfield. Eta solista Alex Ilaio, adibidez. Eta abeslaria... Tamatak? Ostra, abeslaria bat dakit. Joder. Zaila. Yo que sé. Disturbetekoa. Disturbetekoa, bai. Yo que sé. Hala, aurrera. Ikusteko falta zaizuen kontzertu bat. Disturbed, Creator, eta Lamb of God, nik. Bueno, eta Devil Driver. Eta, bueno, da ya Age of the Enemy, baita. Venga, oi. Bai, nik beste legendario bat esango nunke. Baita ere, Kaban bigarren diskokin, por supuesto. Hori. Beste talde, ez dakit. Nik adibidez, yo que sé, Ozzy Osbourne, adibidez. Ez da inoiz ikusi. O Alice Cooper, horiek. Bueno, oin ez ditute asko entzuten, baino hori lehen asko entzuten ditun, taldeik bie. Eta, bueno, bazakit. Zuri. Hale, oin galdetiko dizutenadek, nor berpiztuko zenuketen, hau da, berpiztu artista bat, kontzertu bat emango izuentzako, eta gero berriz zulora otako zuen. Ostras. Ez tek bizi geldiuko, dek kontzertu bateako bakarrik, zuentzak jokoik, eta gero berriz ez zuloa. Dimebag Darrell. Zindula. Ni Freddie Mercury. Bai. Oie dituk, esango jau, hemen normalean, egote dituk lau erantzun. Dimebag, Jimi Hendrix, Freddie Mercury eta Kurt Cobain. Lau horietatik kanpoa oso jende gutxik esan zikela erantzun bat, egon dituk, normalean, lau horiek izan. Vale. Pentsabek beste batengan, bueno, Lazarus AD talde bat egola neko trasera ekena,
Horko gitarrista bat intzan eta ez zuen gehiago jo, eta nahiko nuke hori urare ikusi, baina, Dimebaggekin konparauta, favorez. Dimebag. Vale, norekin nahiko zenukete kartela konpartiu. Zanea, kartela konpartiu eta horrek ekartzeiken dana, ez? Ba, igual, behasekin afaldu, behasekin erlazio estuo bat eukitzeko aukerie. Baina Euskal Herri mailan, o... Nahi dezu, nahi baldin esan hori, azailai daiekin jotzik nahi, klar, dozinekin. Bai. Ez da hit, Amon Amartzekin jotzea, behaiek ezagutzeko. Bai, la cerveza pare bat edo gehiago behan guztian, eta guztan. Baina esan dezue, kontzertua jorretik ez tala eran, berre? Bueno, depende zein. O kontzertu eta gero, igual, do? Behin ja zure lana bukauta, orduan txe, igual, do. Bai, ni Trivium. Bai. Arki. Amaitzen nahi gaitu, orduan, aprobetxako jau, jake 16 pertsona dauden guri behira da, YouTubeen norbaitek ikusikoik, igual, etzai edo naino alaukoa, baina norbaitek ikusikoik. Aprobetxatuko jau, ze fetxatan jotzezu Elberez da bita imanakin uan, ez? Zinekin uan? Bai. Elberez da bita imanakin, aprobetxau promo pixkatiteko, zeatik junberdeun, noiz da? Bai, a ver, nik bita imana ezagutu non, Euskal Metal Festen nintzanen larratxon, ez da gitu indara, 14 urten eusken, da orduntxe ikusi non lehenengo aldiz ezan bita imana, eta gelditu nintzen agoza balik. Eta guain behaekin jotzea ni esen aretoan renterin apiriak 6-en, kriston horea da niretzat behintzet, eta uste da nontzat ere. Eta bai, eta nola ez, gaina gure anai Elberezekin da. Osea, anai baino gure metal aitatxok izan die, edo gutxi gora bera, musika gaizki esateko, baino. Bai, hori bada guretzat, estenatokia partekatzea behaikin. Ni esen aretoan? Hori da, errenterin, ni esen aretoan, apiriak 6-en, ordu bastakit, bai. Eta bertaratu. Gainera, Ani izango aio. Bai, hori da. Ez dakiz janaia da, bai, hori, zea da, ez? Bolondresa, ez? Benefikoa. Bai, hori, benefikoa, barkatu, bai. Horixe. Janari pixkate eman, eta lagundu danoi pixkat, eta horixe, guretzako gore bat horregatea. Vale. Venga, gauza bat ingo jau, ze hau ez di hauin, eta normalia egiteat. Utziko zen, lasai. Utziko zaituzte zue bakarrik minutu pare batez, eta nahi diat pixkat jendia entretenitzia. Baina gitarrakin, nahi baldin badezue, nahi dezuena, hartu Johanek, joeu, baina nahi 2 minutuz jendia entretenitzia gitarrakin. Vale? Ontxe no. Gauzu protagonista. Erdi eta erdi. Gauzu protagonista. Ze joko, akordatzen ez garen gauzak, edo? Ze aldiot jo. Txikiat. A ber, Melendi, zena ez zuen. Ba. Nahiko joiat. Bota. Zeok oso guapo breakdown bat sartu dena garrasian, hori izan zela lehenengotariko gauza bat atea genuna hoenik garajen denen, tonto nahi txagatik, eta sartu diago hemen, baina, hainbarrek eman dio beste tokezillo bat, eta egia esan da... Johan.
Zaba faltada. Zeba faltada, ordue, arbitro! Por suerte, Vikings. Ez dakit nadal. Jo, ez dakit, no akorde egin. Eurra. Txata zutan zeok, Eurra. Unzuk esateik, jada jotzen ez duen talde bat berpiztuko zenuketen. Kaldera honaek. Bai. Talde bat jaztona jotzen. Hoxe, bakitze hartik esaten da nuntzuk. Gure bizilagunek egia esan da, oinatiko latzen. Gure txako... Latzenek berriz taula gainean egotea izango zen, Eta behaiekin jotzeko aukera izatea, ja, Latzen. Latza. Ega, ja, azkeneko galderatxo batzuk gelditzen ziztek. Ameika laurden gutxi dituk, bueno, nola jaten gero bizatiken eindeko hau, moztu indan, nolabait lotzen saxa hauko nauk. Etxakia noiz isio gehaten YouTubeaz, bihar goizin solu grabatzea jumberdeat, atzaldin lan azaukeat, iokoeat YouTube egun ematen, bale? Abixako izuen. Gureatik ez dauk perezaik, Ez, baina, bueno, esateat, abixako izutela loteatea, bale? Orduan, falta dituen azkeneko 3 galdera, bale? Eta ja, honekin, galdera, baina luze xamarra dituk. Lehenengo galderaek, la resistenciago galdera, baino, nik ez diat nahi jakin zenbat diru daugezuen, asekaz, bale? Ni nahi jakin zenbat gitarra dauzkazuen, eta zenbat balio gitarra jotago bakoitza. Eta esaten maia zuen nun dauzkazuen ni jurnalizateko egun ematen, hori baita ondo. Daugezu zan behar. Zenbat gitarra dauzkazue, eta zenbat balio bakoitza. Vale, eske nio entxe bertan nau justo en proceso de optimización de guitarras. Vale? Baina ez nik egin esaten dut. Eta horrek zesan. Egia esan da niko entxe bertan dauzket 4 gitarra. Baina bat ja dauket etxen, hortxe de adorno bezala aukitzeko, ze dauket azkenen juten naiz desguazentan bezala pieza kentzen hortik beste gitarra atzu jartzeko. Bueno, a ver, dauzket bi Jackson, bik diela Kinguber, bakarrik bat alala Tribuneko Kori Bulon gitarra. Signatura, bai, hori da. Gero dauket lehenbiziko nire gitarra, Hammer bat, Explorerra da. Eta gaina sartu nion hor Dainbachen Seymour Duncanen signatureran zea pastilla, eta horrekin oso guztan nabil. Eta gero dauket solar rube bat. Eta hoxe izango dugu. Eta ja aprobetxatzen dut esateko, bai Jacksona, Cory Bulon Jacksona eta solar V gorria saltzen nahi naizera. Ze beste ideia batzu dauzket, edo beste zuzer dator. Txatin esan dite, ostirelin beste ataia zezakela eta bidin da, hola, así que... Interesantinaren zinekein, tío, ya esan egin, tío, txatin. Beste solar badator, ya está, hor txotzin dut. Vale. La pasta, tegesan.
Ah, Zenbatian jartzen dituk saltzen, hori ja kuriosidadez. Sola, saltzen, hombre, a ver, tibat? Vale, eske indikola, zeukiat, bueno, Jacksona, etxen eukitzeko da horno, hori dek, 350 euro balio zen zomaneko gitarra bat, nik hori erosinon Floyd Rosa pixka jakiteko nola erabili, eta hori etxen dauket, esatizut. Bero, beste Jacksona, hori bulona, hori berez ez diat saldu nahi, egia esango da, hori ez diat saldu nahi, eta beste solarra zeukiat, 700 euro batek jarrita, ne ustez nahiko prezio zentzuduna dara, eta gero zeukiat beste Hammerra, hori erosi nola, likidazion, Burgosen denda baten nola de txiripa, kasualidadez, eta ez da gizien bat pagaunian, baina kriston rebaja zeuken, uste, 800 euro pagaunola, baina berez, ez da gizien bat balio, zon 1.000 edolako zezer. Garra. Bueno, bakizu ez Solar bat eta Jackson bat nahi bat. Nik nahiko nik igu bat euki, baina diru ditzaugeat. Biztixe gorraek. Eta zenbat... Nik ez, nik azkenen ingabiat, bi kendu bat ekartzeko, Ja. Zateiak. Nik nire problemei nik izindiat kendu. Nik izindiat kendu. Hori zure arazo bakarrik ez hori danunaek. Nik hortzauzkiat gitarra batzuk ez da dena zertako balixo, eta bakarrik entzitzetela igual 3 hilabetin behin erre estandarren zehose jotzeko, adibidez, hau jo gabe, natxoan, igual 4 hilabete. Zola besti ez du dixuntza hukaten, egun ontan honik nahi nau, baina, klaro. Bueno, zazki. Bueno, bestela ja azira gotan liatzen, Johan, X gitarra dauzkek, eta zema balixo egitea. Nik 3 gitarra dauzket. 3, zandek? 3. Hemen nahi gaituk aitortzen gure adikzioa. Bueno, ez barkatu, lau gitarra. Gitarra akustiko bat, Hori igual ziok, ez elektrikak. Txustia bat, erosik nuena hor de kalentada batez, gaina ez dakit, oporretan. Oporretan erosik nuena, 1 euro batiko, da. Gero, bueno, hauxe, SP hau. Ostra, hauxe. Ez que oso politek. Eta esan. Eta 2006, hola. 2006-egatik erosi non? 2000, eora 1000. 2000, gero SP LTD bat saltzen ari naizela. Salmentan dugu ez da? Bai, 800 euro batik usteet. Saltzen ari naiz. Eta gero, justo Aimarrei erosi nion, bestea, Sekter txuria. Bai, oso guapa. 1000 kostezak izen bazan, 1600, hola, 1500 hortik, 1500 usteet. Arki, Ino gure aitormena, bai izan da aitormena, Horiek, eskerrik asko bustitzeatik, eta Txekuritaz direktio deitu jok, bazpare, hemendik aurrea, hau ikusten norbait igual esan egozti hor diru baziok. Nik esan berraz daugat, hombre, zitalko eskerrik asko horreidatik, tio. Bueno, zimaz, Twitcheko mogidak. Esan berdiat, egon itxiala aurrek urtein New Yorken, eta ESP bat probatu niala zazpizokako bat, abaitare baliozian burrada bat. Baina, ostia, ze onuan gitarra hori, eta ze on izangoeken gitarra hori baita, hor... Baina, hemen beti zeuke arazo berdina. Importa ikena da, zein jotzen duen gitarra hori. Ze, karo, gitarra izan deke oso ona, baina pilotoa espaldin bada ona, hori eta berek. Hori ala, baina, bueno. Baina piloto ona, piloto. Ega, guazen, ja, azkeneko bi galdera txokin, bale? Nahi ditxiat, esati ezue, bakoitzek, 5 gitarra internazionalki ikustatzen zaizkizuenak eta beste 5 Euskal Herri maila. Aipagarriak irutu zaizkizuenak, oso onak digenak zuen ustez, edo, bueno. 5, zea bakoitzean. Venga, pues... Aitor Gorosabel. Ez, Euskal Herri mailan. Antziok, ez tezu ikusten, bai, antziok, ibeira. Bai. Post.
Gero, jo, latzeneko Iker Martinez ere, oso ona. A ver, metaletik kanpo ere badare oso ona Euskal Herria, pero claro, es que esan diazu bost. Bueno, esango dugu, baia mengarela, pues, azgartzeko Ander Cañas ere. Sozial alkoholikako bergarakoa dana, ez dakit hori bere izena. Igaz. Bestea. Eta nola ez, Mintegiaga. Borja Mintegiaga. Herrin, gitarra aldetik bintzet. Monstrua. Gero, internazionalak, Matt Heafy, Dimebag. O Dimebag ez da balio, ja, esan deulako. Ez, bale. Vale. Azeilei daieneko juntzana, jo, esos. Barcelona denen, dela berekin, keno... Nik Hipa. Vale. Ze bala ditzez ezit, bi? Onaiko. Bat. Lamb of Godeko Mark Morton. Eteik, azko lain ezeteik Malmsteen derrigorrezkoa da. Malmsteen, baitare. Ez que jende hon askoz. Ja, Johan, emaiok. A ver, Euskal Herri mailan, Gorosabel, baita, Borja Mintegiaga, nola ez, Aimar Metal. Bueno, bai, jode, claro, azpintza, gure Aimarra un dia. Igarrena, zerreio. Bastakit. Ekaitz Storm. Bai, Ekaitz Armendia ere. Armendia, laugarrena. Hemen Euskal Herri mailan, Kisto nivelazio. Asko, Eta bosgarrena, jode, ez dakit. Egia esan, zebello. Tibalt ere. Tibat bosgarrena. Ez, tío, ez no me joda, así. Jende asko zoio así agor, por ahí. Ez, hombre. Bai. Oro, eskerrik asko. Eta Euskaditik kanpo, Sinosireko gitarrista. Josh Middleton. Nungoa, baina, ostiraren argazki bat atean un biok berekin. Josh Middleton. Baina nungoa, ze taldetako esan dezu, arkau? Silosis. Silosisek, bai. Silosis. Gero adibidez asko gustatzen zait baita Oli Herbert, All That Remains-eko gitarra, izana. Es que Jeff Loomis, pilla. Jeff Loomis, irugarrena, Chris Broderick, eta Andy James asko gustatzen zait baita. Andy James, papizi. Bai, gero Petrucci, baina, bueno, eski asko. Petrucci, Ez que azte aiz, arri bat altxatzek eta atatzea ezkik post super gitarrista, ez? Hoxe, horreadik. Gitarristak inimarko nuke, pues amaikako bat, igual, futbol talde bat, edo, igual, ez dela, bostekin ez da uzerinik. Horiek. Venga, azkeneko galdera ego izu, dale? Oain arte ongaitu azkeneko ordu erdiago haitzen pixkatzuen guztuk, ez? Ez zuen, ze gustatzen zaizuen, hori nahi dira jakin, ze etzaizuen gustatzen, bale? Nahi dira jakin, zuen amorruen undaon, zuen nazkien undaon nahi dira jakin. Eta galderie pixket zehaztu moiat, bale? Galderi pixket zehaztu moiat. Ontxe bertan zuen esku utziko baldimanean, edozein mundu mailako talde barra bakarlari barra artista eta bere diskografio zue ezabatzia? Ostras, hori oso krudela da, Baina metalen barrun edo... Nahi degena. Oso krudela da, ezabatzea ere, ostras. Ja, bueno, baino nahi dira jakin zuen amorru nundo. Así que... Ezabatu inoren musika, hola, ezakit, holako. Ja, ber, ez gara zein ezabatzeko. Baina zein ez zaigun gustatzen, behintzet horrekin... A ver, busti, ezabatu. Eretzako reggaetoia dana... Vale. Eta traperok ere ez ditutu lertzen. Vale. Ezabatu una broma, azkenin. Bai, segiat. Ez zaizuen gustatzen da. Reggaetoia trapa esateko. Bai. Artista bat espezifikoki?
Jo, eske oitxe etzaiak etortzen, tio, baina ni gaina banera bekin nintzen den lan, eta denbora guzti nagolako musika entzuten. Eta, nola, Morat. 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 Bai, etzaia gustatzen. Eski hori gorra. Jo, guretzako hori bai dela gorra entzuteko dagoa. Eta hi, Johan? Eski asko dauzkete, asko. Baina asko. Ba, ez diat inor borratu nahi, baino asko dauzket gero. Ez dela ja lau galera ikurrakin hor, abetzen esaten dezun. Berelia, hain nazgarriaz da, hain beste ez. Ostra, dibes, Izal, nola, Izal. Oh, bai. Izal, ezin dut, alde horrekin, eske... Terrible. Eske ezin dut. Terrible. Terrible. Bai. Osea... Bai. Horrible máximo. Bai. Izal, eta ezakiz egei hola. Ez que bazerek, Omar Montes, hori ditzen zai, eta... Aimarrek pixkat Euskal Herrira etorrita esateik Noge. Ez dut asko entzun, egia esan. Bai, Nogenek. Bueno, Nogenek... Aurreko handerrekin nahi joan ditzen. Bai, Nogenek, eske ez dut asko entzun. Ba, gero, nola da, beste talde hau, oso famatua da lagoin. Euskal Herrien mailan, bai. Zetak ETS o Bulego? Untza. Bulego ere, untza ez... Bulego ez esan. Bulego... Ez, Bulego ez. Enton Sarmiento ez da ez gustatzen. Hori da, ska, pixkat, baina Izal, Baina, entzun... Zer, gero, zestoko bienak... Usen entzunak biman, joder, Igual do. Ondo ziok. Vale, perfecto. Ba, ingo jaunak goain, ja amaitzeko, preparatuko jat raid bat, etxai zein hostia ibialdu raida, baina bueno, etzioko la inor euskaldunik, osea, zenia, baina bueno, ingo jat ibialduko zau raid bat, zazpi pertsona euskan tipo bati. Eta ingo jaunak, ja amaitzeko, hau Twitcheko mobidatik gaina, zuek ez preokupau. Vale. Zuek ez dago ez herri berri, dago dean, hain itxan pixkat nere buru ginitzetan. Baina ingo jatenek raid hau preparau gitartian, nahi diat zuek zehose jotzi, bale? Eozer, hartu gitarri eta pixota batek zehose jo. Eta nik gainetik improvisatzen intenta hoiat. Aber ondo ertetxe aldu, batzuten ondo ertetxeik, bestetan penagarri ertetxeik. Protagonista da, orduan bera joko. Hori da, beha jo berdik. Hori da. Momentu bat, hain aukela ben riperra pres jartzen, gitarran soinua augitzeko pres neukea. Esan, Bai. Nahi genian. Vale. Momentu bat. Ego nahi, Aimar puta zeme baek. Aimar hondek zai, momentu ontarte, botatzeko dirua. Jo nahi ez entzikatik. Abroi baek, ema jo koit. Bai. Horiek, ekipo, eskerrik asko. Eta beste bat arte. Ondo. Erki hondek, aio.